Bueltan da, binke kalera, bueltan dira binkestak. Baina urteko lehenengo binkesta egiteko erreportari berezi batzuk bidali ditugu kalera AEKarekin elkarlanean. Baldakite herritarrek Galdakaon zein Usansolon zer den korrika, nondik igaroko den, nork egin duen abestia, tira, goazen ikustera. Zer da korrika? Korrika euskararen aldeko ekitaldi bat da. Zein da korrikaren ibilbidea? Urtengoa oraindik ez dakit. Hasten da Irunen hasten da eta amaitzen da Baionan. Noiz hasi eta bukatuko da? Martxoaren 14an hasten da eta amaitzen da 24an. Galdakatik noiz pasatuko da korrika? Martxoaren 21an, 12an inguru. Eta korrika txikia noiz izango da gure herrian? Martxoaren 15ean ostirala. Noiz pasako da korrika Usansolon? Martxoaren 21ean erletxetik sartuko da goizeko 11etan eta Usansolora helduko da 11ak eta 4 aldera. Eta korrikatzian noiz pasatuko da gure herritik? Usansolon martxoaren 21ean korrikarekin batera. Badakizu zein ekitaldi kulturan egongo diren korrikarekin batera herrian? Batzuk, usteot herrian badabizela pentsetan eta hainbat eragile eta taldiek lagundute, ekimen askotan, usteot mendi irteerak, dantza noski, musika, ermerie, parranda, umientzako jolasak, ekitaldiek, herri baskarie, usteot mugimendu egongo dela eta giro ezin hobea. Aurtengo kanta nork egin du? Musergok. Aurtengo korrikan ze mezu uste duzu egongo dela lekuko barruan? Hori azken egunera arte ezin da jakin, osake sorpresa. Nork aurkeztuko du urte honetan korrikak? Uste dut, Arro herri izango dela. Eta ezagutzen dituzu korrika laguntzeko modua? Badaude hainbat modu laguntzeko, bada kilometro erostea, kilometro eros dezakete bai norbanakoek, bai taldeek, bai kuadrilek edo elkarteek. Gero badago korrika laguntzailea, korrika laguntzaileak 15 euro bakarrik balio du, eta eros daiteke bai web orrian edo euskaltegietan. Arropak ere badaude, arropak webgunean edo Bilboko dendan erosi daitezke, estazioak ere badaude.